Arratsalde on lezamatik, gaurkoan abian jarriko da Patxi Salinasen Baskonia. Gazteek denboraldi aurreko lehen partia izango dute honako hau eta horretarako Salinasek 11ko hau zela iratuko du. Atean Unai Perez lauko lerroan eskerretik eskumea, Gomeza, Tres Palacios, Mendibe eta De Jesus, Euskarri lanetan Unai Belet eta Laka, hiruko lerroan Luis Bilbao, Gerena Barrena eta Malcolm eta aurrelari lanetan golaren arduradun Ibai Sanz. Aurkian Santa Maria Padilla, Teiatxearen Alrego, Mateus, Marin, López, Asategi izango ditu Patxi Salinasek. Sexta hori dagokionez, Aitor Kaiek honako 11ko hau zelaiatuko du. Atean Ibon Barandiaran, lauko lerroan Leitza, Jaime, Ander Blanco eta Bravo, Euskarri lanetan Guete eta Garai, eskerregala Unai Bujarentzat izango da, eskuina Gotirentzat, eta golaren arduradun Pasku eta Gaizka izango dira. Aurkian Mateo Villar, Ibradien, Rabanillo, Isuskiza, Juste, Jon López, Erik eta Javi Moreno izango ditu Aitor Kaiek. Hortxe dituzue dagoneko Baskoniako jokalariak berdegunean, sextaokoak oraindik falta zaizkigu berdegunera irteteko, esan bezala denboraldi aurreko lehen partida dute talde biek alabiek, beraz erritmoa falta izango dute, gogoak izango dituzte, alare normalena litzateke fisikoak askorik ez laguntzea eta aldaketa askotxo ikustea gaurkoan berdegunean. Baskoniari dagokionez, gaur 11koan ditugun jokalarietako batzu Bilbao Atletikekin aritutakoak dira. Luis Bilbaoren kasua esaterako De Jesus ere aritu izan da De Lasotaren talderekin, azkenean Baskoniarako bidea egin dute eta gaurkoan lehen partida izango dute Patxi Salinasen aginduetara. Baskonia asko berregituratu den taldea da, baja ugari eman dituzte, juveniletatik jokalari asko igo dira, 11 jokalari igo dira juveniletatik, iaz sekulako denboraldia egin zuen Atletikeko juvenilak, aurten 11 izango dira Baskonian, eta iaztik 8 jokalarik jarraituko dute Patxi Salinasen aginduetara. Horietako askok Bilbao Atletikerako pausua eman dute, beste batzuek beste denboraldi batez jarraituko dute Baskonian. Orain, bien bitartean sextaokoak berdegunera irteten dauzkagu gaurkoan, beltzez arituko dira eskerraldeko jokalariak. Sextao, bigarren federazio mailan arituko den taldea da, beraz gauzak zail jarriko dizkio gaurkoan Baskoniari. Baskonia hirugarren federazio mailan arituko baita, alare helburua argia da bigarren federazio mailara igotzea. Iaz laugarren bukatu zuten 36 punturekin denboraldi txukuna egin zuten Patxi Salinasen mutilek, aurten alare beste pausotxo bat eman nahi dute eta igoera postuak eskuratu. Hortxe dituzue sextaoko jokalariak. Unai Bujan iruditan eskerregaletik arituko da sextaoko 22 jokalaria, kontuz honekin kalitate handiko jokalaria baita. Hortxe jokalariak iruditan Ibai Sanz, iaz juveniletan gol pila hildako jokalaria, 17 egin zituen De Lasotaren aginduetara. Aurten Baskoniarako pausua eman du Ibai Sanzek, De Lasotaren agindutara izan dugu denboraldi aurrean Bilbao Atletiken, hala ere aurten Baskonian arituko da. Hortxe dituzue Salinasen mutilak denboraldi aurreko lehen talde argazkia ateratzen, inolako presarik ez, momentuz Lezaman partida hasteko. Hortxe dituzue jokalariak azken beroketa lanak egiten. Iruditan Garai, sextaoko fitxaketetako bat, iaz Leioan aritu izan zen erdilari benetan fina mungiakoa, eta bere aldamenean Beñat Leitza. Berak igoera lortu zuen Amorebitarekin, igoera historikoa bigarren mailara, aurten utxita jokatuko du sextaon, iaz minutuak izan zituen urdinekin,
Aurten hala ere, sextaon arituko da Aitor Kaieren agindutara. Hortxe dituzue marrasainak eta epaileak berdegunera irteten, kapitain biak, Tres Palacios eta Jaime. Zelai erdirantzko bidean, sorterik onena gaurkoan. Epaile jaunarentzat lagun arteko partida dugu. Honako hau espero dugu partida lasaia bizitzea epaileak. Baskoniak dagoen zelaia aukeratu du, ematen du lehen baloia betza Sestaoren aldekoa izango dela. Hortxe duzue epaile jauna iruditan, eta las izango da eskerraldeko taldeak jarriko du baloia jokoan iruditan. Patxi Salinas duzuenean arriskatzea gustatzen zaion entrenatzailea da. Patxi Salinas bere taldeak jokatzea nahi duena normalean arriskugari hartzen ditu, eta horren errudun da batzutan golak jasotzea. Bien bitartean txistua jo berri du epaileak, abian da partida lezaman. Eskerretik erasoan orain Sestao. Horrenaz, jokatute Paskurekin, atzera jokatu nahi zuen honek berriro ere Gutirekin, ez du asmatu alare baloia betzak. Sestaoren aldekoa izango da. Baina treitza Malkon orain baloia berreskuratzeko asmoan Guti presioan, Malkon bere gorputza baliatuz, arrisko urrundu du Mendibek, luze jokatu nahi izan du Ibai Sanzen bila, abantaia guztia Sestaoko defentsak dauka. Barandiaranek mugituko du atzeko lerro horretan baloia. Barandiaran momentura arte presiorik gabe Baskoniako jokalariak. Hortxe dituzue Sestaokoak baloia alderik alde mugitzen, alare Barandiaranek erabaki du baloia luze jokatzea. Burusi indartxu oraingoan Mendibe, Malcolmek parkatu eraman du baloia, Bizkori irten da atzelaria arriskua urruntzeko baloia, alare Gerena Barrenak mugituko du pasea sakonean Luis Bilbaoren bila, abantaia guztia dauka Brabok, ez du arriskurik hartu nahi izan eskuinegaleko atzelaria, baloia kanpora bidali du, alboko sakea izango du alde Baskoniak. Gomeza, Gerena Barrenarekin jokatu du. Metroak dazka erdilariak atzera jokatu du Tres Palaciosekin. Mendibe, presioan ahul Sestaokoak, atzera jokatu du Lakak. Berriro ere Tres Palacios. Mendibe, De Jesusen laguntza dauka eskuinean, berarekin jokatu du, kontrolean ez du asmatu De Jesusek, alare baloia betzak Baskoniaren aldekoa izaten jarraituko du. Hortxe iruditan Patxi Salinas aginduak emanez, onki kontrolean Beñat De Jesus. Mendibe, Tres Palaciosekin jokatu du honek. Metroak dazka aurretik burua itxadu, momentura arte ez dute luzean jokatu nahi. Orain bai Gomezak egin du luzean Ibai Sanzetzen dat. Ongi Sestaoko atxelaria arriskua urrundu du, abantai guztia Tres Palaciosentzat, ongi eskatu du kapitainak baloia, buruz arriskua armaiara bidali du. Ikusten ari gara momentuz talde biek ez dutela presioa oso altu bideratu nahi. Hiru laurdenetan kokatzen dute blokea, atzeko lerroan aurkariak jokatzea ez die ardura, behin baloia zelai erdira heltzean, hor bai, hor saiatzen dira baloia berreskuratzen. Luis Bilbaok ez du asmatu orain kontrolean, beste alboko sake bat izango du alde eskerraldeko taldeak. Braboki harriko du baloia jokoan, motzean jokatu du Gararekin, bakarrik dago Mungiakoa. Bueltardia eman du jokoa antolatzen Euskarria, atzera jokatu du Ibon Barandiarenekin. Jaime, burua altxadu, atzera jokatu du Ibonekin berriro ere. Eta hortxe dituzue Baskoniako jokalariak, lerroa hiru laurdenetan kokatu da, atzeko lerroan jokatzen usten diote Sestaori. Arazoekin orain kontrolean Pasku, alboko sakea izango du Baskoniak. Beñat De Jesus mugimenduak nahi ditu hegaleko atzelariak.
Luze jokatu du Malcolmen bila, buruztukitu baloia Malcolmek, Leitza baloia babestu nahian, bere taldearen aldeko alboko sakia behartu du Leitzak. Ander Blanco, metroak ezka horretik, eskuinera jokatu du Braborekin, berrire Blanco presioan orain, Baskonia, Ibon Barandiaran. Inolako presiorik gabe atezaina, eskerretik jokatzen irtean nahi du orain Sestaok Jaime, eskerra jokatu du Leitzarekin. Gotriaren laguntza zukan motzean, harrera egiten saiatu da. Behinat Leitza, ez du metrorik aurreatu alizan, alare alboko sakea behartu du Mendibe ongi orain buruz, Goti baloia jeitsi nahian, Sestaoko beste fitxaketetako bat. Lehi batik, etorritakoa dagoeneko veteranoa. Goti, aurten Sestaon, ibiliko da gizon horren agindutara. Aitor Kaieren agindutara. De Jesus, aurrera jokatu nahi izan du Lakarekin, metroak aurreratu nahian pixkanaka Baskonia. Lakaren laguntza zeukan De Jesusek, aurrera jokatzea erabaki du Malcolmen kontrola luze bularrez, baloia galdu du Baskoniak, zelai erdian, ongi keinu teknikoan. Unai Bujan, falta gogorra egin dio, Tres Palacesek, hortxe, duzu erreta ditzen, epaile jauna, lurrean, eserita dagoeneko zutitu da, Unai Bujan, ea, ez duen, arazorik berdegunean jarraitzeko lagun arteko partida dugu, honako hau biek alabiek lehen partida dute, ez dugu lesiorik nahi gaurkoa lezaman. Goti, Barruti jokatu du Garairekin. Jokaren pisua, eraman nahian, lehioatik etorritako erdilaria. Ander Blanco. Luze jokatu ez dute Sestaokoek ez du, argi ikusi Blancok. Eskuinetik eskerrera mugitzen baloia orain Aitor Kaieren mutiak, Jaimek luze jokatu du Leitzaren bila, kontuzunek metroak baititu, buru altxadu. Erdirak eta azpitik, abantaia guztia Baskoniak daka, eskuinetik kontra suabiratu nahi du orain Malkonek. Ibai Sanzekin jokatu, ez du asmatu, lehen ukituan ongi aurreatu zaio. Ander Blanco alare pasean ez du asmatu. Irudietan duzuen gizonak, alboko sakia izango du Baskoniak alde. Ongi orain, erasoko jokaldi antolatzen. Sestaokoak, alare ongi moldatu dira honak honetan, Baskoniakoak defentsa lanetan. Indartxu Jaime arriskua urruntzerako orduan, Mendibek ez du ongi neurtu, bizkarra hartu nahi diote orain. De Jesusi ongi, bueltatu da defentsa lanetara. Ongi Perez orain, arriskua hartu zesta bat ere, urduritu. Atezaina, presioan, Sirjoan, Sestaoko jokalariak, alare, eskerra ekatzea erabaki du Baskoniako atezainak. Berri ere, atzetik jokatu nahian, Salinasen mutilak. Lafraste egin du Mendibek, alare, errestasun handiz jokatu izan du, luz orain, Unai Perezek, buruz. Indartxo orain, Bravo, buruz orain, Luis Bilbao. Baloi horrek ez dauka jaberik, buruz baita Tres Palacesek, ea nork jartzen dio sentzua jokaldi horri, Gerena Barrenak buruz, bular jitxina izan du, baloi hori. Ibai Sanzek, kontuz baloia atzelarien bizkarretara, marrasainak banderatxoa. Igo Berri, duenean jokoz kanpoko posizioan zegoen Sestaoko aurrelaria, alare errestasun handiz harrapatu diote orain bizkarra Baskoniako atzeko lerro horri. Beñat de Jesus luze jokatzea erabaki du, kontrolean Laka ez du asmatu, Baskoniako 8 zenbakiak luze egin zaio kontrola, alboko sakia izango du alde eskerraldeko taldeak. Ezaten genuen gaurkoan Baskoniak lehen lagun artekoa duela, Uztaiak ere 19 hasi zuen denboraldi aurrea. Patxi Salinasen taldeak bi fitxaketa egin dituzte, Urdulizetik Mateus etorri da Baskoniara, Santutxutik Malcolm, momentu arte Malcolm dugu gaurkoan berdegunean, esan bezala ere aldaketa ugari egon dira, 11 jokalari igo dira juveniletatik 8
baino ez dute jarraitzen iasko denboraltik, beraz, oraindik ere denbora beharreko dute taldean ongi egokitzeko, talde bezala ezagutzeko gaurkoan. Lehen aukera dute, beste 5 lagun arteko ere jokatuko dituzte. Denboraldi horre exigentea prestatu die Patxi Salinasek, helburua argia baita. Datorren denboraldian, bigarren federazio mailan egotea. Luze jokatu du Sestaok, Burusarre Serain Tres Palaciosek, Belez. Aurrera jokatu nahi izan du Ibai, Xantzekin, ez du asmatu honek Orpos, eskerretik erasoko jokaldia antolatuko duren Sestaok, Goti. Leitzarekin jokatzeko aukera izan du Gotik, orain bai berarekin jokatu du. Malkom daka aurrean, ez du asmatu Leitzak. Pasean, arrisko urrundut berezek, Ibai Sanz presioan, Jaimek dauka abantaia guztia, Barandiara nahi mugituko du baloia atzeko lerro horretan. Guete, eskerra jokatu du Jaimerekin, luze jokatu du kapitainak, baloia eskerralderantz, Beñat Leitzaren bila, ez du ongi asmatu pasean. Kapitainak zehaztezuna falta izan zaio, baloi luze horri eskuinen galetik. Alboko osake izango du. Baskoniak partidako 10. minutua bete berri denean momentura arte golik ez lezaman. Indartsu orain, talde bietako jokalariak zelai barruan, zelai erdian, pasea sakonean Gerena Barrenak ongi gurutzatu da. Bravo! Taldekideak antolatzen orain, Ibon Barandiaran. Presari gabe atezaina, Jaimerekin jokatu du berri ere, Garai. Atzelarien artean, sarturik, alderik alde baloia mugitzen orain Sestaokoak. Garai. Gorka Garairen jaurtik eta luzea, Indartsu Perez ongi neurtu du. Atezainak, luze jokatzea erabaki du, baloia Luis Bilbaoren bila kontuz txarto neurtu baitu Sestaoko atzelariak. Luis Bilbaok ez du asmatu, keinuan Gorka Garaik bideratuko du Sestaoren beste baloia betza bat. Luze orain, arrisko urrundu Sestao, Luis Bilbao baloia babestu nahian. Ongi eman du, bueltardia zeinen ongi baleatzen duen gorputza jokalari honek. Ongi sartu da, area barruan asken kontrola, luze joan zaio. Luis Bilbaori baloia mantxo heldu zaio eskuetara. Ibon Barandiarani. Sesta hori dagokionez, datorren urtean esan bezala bigarren federazio mailan jokatuko du Aitor Kaieren taldea erabat berregituratu dute, 8 fitxaketa egin dituzte, 10 baja eman ditu eskerraldeko taldeak. Oraindik ere lana egiteke dute bulegoetan, talde polita osatu dute. Sestaoke kontuz orain erasoan baitijoa, Baskonia eskuinetik Beñat de Jesus, erdirak eta errematearen bila hasi joan. Ibai Sanz kontuz lakak espaitu asmatu orain, ez du ongi neurtu. Goti, veteranoa oso zeinen ongi baliatzen duen, gorputza Gotik. Barrutik jokatu nahian Guete, buru altxadu sakonean pasea Beñat Leitzantzat. Ongi irten da Mendibe alare Leitzak du abantaia guztia. Ea Leitza eta Mendibe nor baino nor, ongi itxuli da laguntzara de Jesus, ez du aukerarik onena hartu orain. Beñat Leitzak, alare alboko sakea Sestaoren aldekoa izaten jarraituko du. Hortxe ez du irudietan Leitza bera, Gorka Garai atzera jokatu du Jaimerekin. Presari gabe, Sestaoak jokoaren ekimena erabat aldatu du Jaime kontrolean. Ongi Ander Blanco, Bravo eskuinetik, metroak dauzka. Erdirak eta kontuz itxia baitijoa, abantaia guztia. Perezek zeukan, ongi eskatu du baloia Indartsu. Baskoniako atezaina seguru. Hortxe duzue, Unai Perez taldekideak antolatu nahian, orain bai, metroak aurreratu ditu Sestaok. Gomeza, buru altxadu.
Barrutik jokatu du Ibai Sanzekin, pasea hona da. Ongi utzi dio pasea. Unai Belezi, Ibai Sanzek. Jokoaren ekimena erabat aldatu du Belezek, metroak dauzka aurretik De Jesusek, Malkomekin jokatzea erabaki du. Malkom eta Leitza nor baino nor, bere burua lurrera botata, ongi orain defentsalanetan, Beñat Leitza, defentsalanetan oso ongi moldatzen den jokalaria da. Amorebitak utzitakoa behar bada, erasoan falta du pixkatxo bat, kontuz orain partida pixkat zoratu baita. Eskuinetik Bravo, atzera erkatu du Gorkarekin, erasoaren erritmoa eten du orain Sestaok. Zaten ari ginen, Leitzak behar bada erasoan pixkat falta duen jokalaria dela, alare iaz, kuriosa baldin baita ere, gola egizion Amorebetarekin Bilbao Atletiki parkatu. Erasoan jarraitzen du Sestaok bien bitartean. Jokoa eten du epaileak lasaitasunezke. Epaileunak isuzen Gomeza lasaitasunezke. Epailea lurrea zegoen. Luis Bilbao iruditan duzuen mutila. Baskoniako 11 zenbakia. Bilbao Atletikekin aritutakoa Iaz Etxeberriaren agindutara egin zuen debuta. Aurten denboraldi aurrean ere aritu izan da Delasotaren agindutara. Orain Patxi Salinasen agindutara da Luis Bilbao. Presarik gabe baloi alderik alde mugitzen Sestao, Jaime, luze jokatu du. Jaimek abantaia guztia. Perezek dauka ongi zegoen kokatua Baskoniako atzeko lerroa. Pasko gune zuen pase hori sakonean, alare egoera erabat kontrolpean zuen Baskoniak. Ongi Unai Perez De Jesus bilatuz, Malkomekin jokatu du, atzera metroak galdu berizten ditu. Malkomek berriro ere Perezekin jokatu du, eskerretik hasiko du jokaldi orain Baskoniak, erritmoa bizitu nahi du Salinasen taldeak. Luis Bilbao, barruan zegin du Luis Bilbao, Gomezaren laguntza doka pasea sakonean, Ibai Santzentzat, jokoz kanpoko posizioan zegoen. Barakaldokoa ongi orain, espazioak aurkitzen, eskerregaletik, Patxi Salinasen mutilak erritmoa bizitu dute. Alare ez du ongi neurtu Ibai Sanzek, jokoz kanpoko posizioan zegoen golegilea. Luze jokatuko du Ibon Barandiarenek. Buruz Pasku eta Mendibe nor baino nori indartsu oso atzelaria. Goti Leitzarekin jokatu du. Barrutik jokatu nahi izan du Beñat Leitzak. Aurkan izinguratik zegoen, baloia betza berreskuratu du Baskoniak. Luze jokatu du nahi honetan Unai Perezek, baloi horren bila doa Ibai Sanz, abantaia guztia. Sestaoko atxelariak dute, mantxo heldu zaio baloia Ibon Barandiareni. Baskonia baloia mugitzen, atzeko lerroan Mendibe, Trespalatesekin jokatu du. Eskerrean Gomeza daukal, metroak aurreratu nahian orain, Sestao presioan, kale egin du Gomezak orain pasean alare. Sorte aldeko izan du. Eskerregaleko atzelariak, Mendibe, eskuinera jokatu du Malkomekin. Atzera berrire pasea Mendiberentzat, Belez, Unai Belez. Ibai Sanzekin jokatu pasean, ez du asmatu, kontuz kontrasoa bideratu nahi baitu orain. Sestao, kongi, joan zaizkio. Paskuri gainera, Baskoniako jokalariak, eskerretik orain. Erasoko jokaldia antolatu nahian pasean, ez du asmatu orain. Unai Belezek luze jokatuko du Barandiranek, ez du ongi jo baloia. Sestaoko atezainak. Luze jokatu du Brabok. Pasko eta Tres Palacios nor baino nor. Falta adiaz diote Baskoniako kapitainari. Hortxe duzue bujan lurrean minartuta. Kolpea hartu du Sestaoko hogei zenbakiak, indartsu joan da oso Tres Palacios. Baloi horren bila, falta argia izan da, horrelaxe ikusi du epaileak. Kontuz arriskutsua izan daiteke eta baloia aria barrura sartzeko baliatu baitezake. Sestaok, Brabok jarriko du baloia jokoan.
esker besoa gora estrategia jokaldia, baloia penalti punturantz, arriskoa urrundu du Unai Belezek, aldaratze luzea Gotirentzat, barruan zegindu Gotik, jaurtik eta nahi du veteranoak, gaizki jo du baloia Sestaoko fitxaketak, inolako arriskurik ez Gotiren jaurtik eta horretan, hortxe duzu iruditan Gorka Garai bere taldearen presioa antolatu nahian. Gomeza, motzetan jokatu du Luis Bilbaorekin, keinu egin du Luis Bilbaok, barruan zegin behar izan du atzera metroak galdu zurai Baskonia, Unai Perez, eskuinean De Jesus aurkitu berri du. Presio aurreratu du orain honetan, Sestaok arrasoekin orain Baskonia baloia ateratzeko ongi egin du pase alaga kontuz arrisko hartu baitu Barandiarenek orain. Bizkorra da oso Malko, arrisko hartu du Barandiarenek bere atea atzean utzi du. Alare ongi neurtu du. Eta arriskua bertan bera utzi du Sestaoko atezainak. Presio aurreratu egin du Aitor Kaieren taldeak, arazoak izan ditu hasieran behintzat Baskoniak presiori atzean usteko. Alare, toki hartu dute eta metroak baldin dituzte Sitalak dira oso Patxi Salinasen mutilak. Teknikoki jokalari oso landuak dira txikitatik, asko Lezaman eritutakoak, teknika asko lantzen da Lezamako eskola honetan. Abilak dira oso eta espazioak dituztenean benetan Sitalak dira. Ongi antolatu beharko du presioa Aitor Kaieren taldeak eta atzean zulorik utzi ez kontrasoan Lezamako taldeak normalean ez baitute birritan parkatzen. Arrisko arrondu du Malcolmek, kontrolean ongi Ander Blanco, barrutik jokatu du Gorka Garairekin. Jaime, presioan Gere Navarrena, kapitaina behartu egin du irudetan duzuen mutilak. Aurkien parean alboko sakea izango du alde Sestaok. Luze jokatu du Beñat Leitzak, buruz jokatu nahi zuen Gaizkak, Uginetatik denboraldi aurre egiteko aukera izan duen jokalarietako batek, gaurkoan titular lanetan jarri du Aitor Kaiek. Iruditan berriro Beñat Leitza alboko sakean jarriko du baloia jokoan Sestaok. Luze jokatu du Leitzak, Gaizka baloia errepilak gainartu dio De Jesusek, Belezek urrundu du arriskoa, Garaik buruz. Eskuinetik erasoan Brabok metroak dauzka. Ongi defentsa lanetara itxulita Luis Bilbao. Eskerra zerdirak eta kontuz Tres Palaciosek espaitu asmatu. Jaurtik eta Guetek kornerra izango du Sestaok. Ez dute asmatu Baskoniako jokalariek. Arriskua urruntzerako orduan Guetek izan du aukera. Eskerrez ez du asmatu partidako lehen kornerra izango du alde. Eskerraldeko taldeak hortxe duzue Unai Perez bere taldea antolatu nahian defentsa. Gorka Garai jarriko du baloia jokoan. Artik eta lehen zutoinera. Pasko kuitu du baloia, aldaratze luzea Gotirentzat, berriro baloia arrea barrura. Bere burua lurrera botata arrisko urrundu Tres Palaciosek. Luze jokatu nahi izan du Lakak, baloia zuzenean Barandiaran egin honetara. Tokiak berreskuratu behar dituzte orain Sestaoko jokalariek, ritmoa mantxotu du atezainak. Taldekideak ongi antolatu dira, eskuinetik erasoa bideratuko du Gorka Garaik. Metroak dezka horretik Mungiakoak buru altxa du. Presioa joan Gere Navarrena, atzera jokatu behar izan du Gorka Garaik. Luze Ander Blanco, metroak dezka Brabok aurretik, Tres Palaciosek tokia utzi behar izan du, area barruan sartu da Brabo. Erdirak eta kontuz Gomezak ukitu baitu baloi hori posoindu eginda. Azkenean kornerra izango du Sestaok, eskarratik kontuz martxatxo bat gehiago sartu baitu. Aitor Kaieren taldeak pixkanaka partidaren kontrola eskuratzen ari baita Sestao. Gorka Garai berriro ere jaurtitzaile lanetan. Baloia oso itxia da lehen zutoinera, arriskoa buruz urrundu du Unai Belezek, aldaratze luzea
Gotirentzat, atzera jokatu du Braborekin. Metroak aurreratu nahian orain. Baskoniako defentsa, luze jokatu du Baranderanek. Mendibe Joan baloiarren bila, ez duengin urtu Gomeza, buruz. Gere Navarrenak, bularrez, zentzua jarri nahi dio baloi horri, luze jokatu du Bilbaoren bila. Unai Bujan, Gomeza dauka aurrean, atzera jokatu du Gueterekin. Tardia eman du Guetek, pasea sakonean, Paskurentzat, Pasku eta Tres Palacios nor baino nor. Tardia eman du Paskuk erdirak eta saiakera beste korner bat, Sestaorentzat. Gustora daude berdegunean oran Aitor Kaieren mutilak. Beste ritmotxo bat, sartu diote beste puntotxo bat. Aitor Kaieren mutilek partidari. Erasoan ari dira, korneraz, irekia orain, bigarren zutoinera, errematean. Ez du asmatu Jaimek, aldaratze luzea Gotirentzat, baloia berrire area barrura. Kontuz, espadu dute arrisko aurrundu. Baskoniakoek beste korner bat izango dute ezkerretik, partidako laugarrena. Laengoan jaurtitzaile lanetara, Goti. Tentuz jarri du baloia. Ezkerregaleko jokalariak. Motzean jokatu dute estrategia jokaldia, Paskurekin jokatu du, Gotik baloia orain bai, area barrura. Gueteren errematea behartu zegoen. Erdilaria, alare errematea egitea lortu du. Ez dio norabiderik eman, baloia zuzenean. Kanpora joan zaio Euskarriari. Metroak aurreratu ditu orain presioan. Sestaok, taldekideak bildu ditu. Unai Perezek luze jokatuko du atezainak. Luze Unai Perezek baloia Lezamako zerura. Ibai Sanz eta Gueten hor baino nor. Luis Bilbao, zentzua jarri nahian. Indartsu oso orain Baskonia. Sestaoko atzelariak. Baloia babestu zera Goti, ongi baliatzen du gorputza. Veteranoak falta egin diote. Honeko baloia jokoan da Goti. Bravo, atzera, jokatu du Baranderenekin. Herrere Ander Blanco. Ibon Baranderan. Luze jokatu du, gutxigatik ez da heldu Ibai Sanz, arrisko hartu du Baranderanek. Erasoan jarraituko du Sestaok. Pasea eskerrerantz. Leitzaren bila bere burua indartsu bota du lurrera. De Jesusek. Alboko sake izango du alde. Aitor Kaieren taldeak. Hortxe iruditan duzuen. Beñat Leitza aurrera jokatu du Gotiren bila. Falkondo aurrean, baloiarea barrura Leitzak. Bakarroak ari dago Gomeza abantaia guztia doka. Ezkerraldeko atzelariak presioan zijoan Unai Bujan. Alboko sake izango du ezkerraldetik Baskoniak. Berangokoak jarriko du baloia jokoan. Luze jokatu du Inigo Gomezak, baloiarren bila. Ibai Sanz ongi baliatu du gorputza. Aurrelariak falta egin dio Ander Blancok. Ongi mugitzen da bizkarrez. Baskoniako aurrelaria indartsua da. Ongi mugitzen du bere gorputza. Orain honetan falta atera dio Ander Blancori. Orain eskarretik eskuia baloian mugitu nahian Baskonia. Lerroak aportu nahian Mendibe. Rekatu du Ibai Sanzekin, pasea sakonean. Malkomentzat, erdirak eta bigarren zutoinean Luis Bilbao zejuen. Arrisko aurrondu du Baranderanek, ongi orain Baskonia, ongi landu dute erasoko jokaldia. Sektioak jarraitzen du Baskoniaren partetik. Belez. Burua txadu motzean jokatu du Lakarekin, honek atzera jokatu behar izan du Mendiberekin. Metroak aurrera Mendibek, Liokoren ekimena erabat aldatu du. Ezkerralderantz Gere Navarrenaren bila, kontrolean ongi Gere Navarrena. Keinuan atzen utzi du Sestaoko atzelaria. Kornerra izango du alde orain Baskoniak. Partidako lehena izango dute Patxi Salinasen mutilek. Hortitzaile lanetara Luis Bilbao eskerrez egingo du, beraz normalena litzateke baloia
irekia joatea. Baloia luzte bigarrez Tutoñera, abantaia guztia Baranderanek zeukan, indartxo oso sestaoko batezaina. Errestasunik karagarria sartu du baloia. Ibon Baranderanek baloia lurrera jaitsi du. Motzean barrutik jokatu du Gueterekin, presioan ez du asmatu orain Baskoniak. Berrire Gueteren laguntza zukan, oraingoan motzean jokatu du Jaimerekin, berrire Guete. Tokia aurkitu du Euskarriak, aurlarien eta ardilarien artean tokia uzten du, metroak uzten ditu Baskoniak, bertan sartzen da Guete. Eta errestasun askorekin aurkitzen dute. Sestaokoek eraso antolatzeko eskerretik orain Beñat Leitza. De Jesus dauka aurrean, baloia babestu nahian. De Jesus indartsua da oso Beñat Leitza. Kilo gehiago dauzka, indartsua bada. Ongi jarri zaio aurrean De Jesus. Falta behartu egin dio, falta atera dio. Motzean jokatuko duela ematen du Unai Perezek. Mendiberen laguntza dauka, berarekin jokatu du presioan orain Pasku. Luze jokatu du Mendibek, ez da iritsiko Ibainzat baloia berreskatu du errestasun ikaragarria Sestaok. Gorka Garai oraingoan ez du asmatu pasean. Mundiakoak ez da normalena Gorka Garai korrelako paseak utz egitea. De Jesus, luze jokatu du Malcolm Emila. Leitzak jokitu du baloi hori. Gotik jokatuko du barrurantz. Jokatu du Gotik. Eguzkia irtetzen ari denean Lezaman. Ez dugu egun guztian ikusi. Eguzkia Txorierriko baiara honetan. Beltz hasi da eguna. Eguzkia bizkarrarak utzi dugu gaurkoan. Euriare egin du partiaren hastapenean. Orain Eguzkia eskuinetik Bravo erasoan ari denean. Barrutik jokatu nahi zuen. Unai Bujanekin falta gogorra egin duenean. Bravo, lasaitasun eske epaia lurrean minartuta. Unai Belez aldaketa hirukoitza agindu duenean Aitor Kaiek. Guete eta Ander Rolanko aurkira doaz Markel Bravo baita ere. Ea ikusterik dugun zein jokalari zeleratu dituen. Aitor Villar izango dugu eskuin egalean atzelari lanetan. Ea atzeko parte hori nola berregituratu den Aitor Kaiek. Luze jokatu Tres Palaciosek. Buruz indartxu zelairatu Berriader Mateo, buruz baita Jaime. Zentzua jarri nahi zion Lakak. Ongi sartu daukarien paretik. Baskoniak jarraituko du baloia bitzarekin Unai Belez. Atzera jokatu Tres Palaciosekin. Motzean Mendibe aurkitu du Tres Palaciosek. Eskuinean Malkon kontrolean ez du asmatu Santutxutik etorritako jokalariak. Txalo eske orain Patxi Salinas bere taldekidei, bere jokalariai parkatu. Zelaia handia egiteko esanez, presarik ez daukatela, baloia mugitu dezatela. Momentura arte, ez dago bat ere konforme Patxi Salinas partidak asko bizitzen dituen. Entrenatzailea da, intentsitate ikaragarriaz bizi ditu partidak Patxi Salinasek. Horra beste adibide bat. Eskerratik erasoan orain, Sestao Mateo. Luze jokatu nahi izan du Mateok, ez dauka taldekirik bertan. Baloia mantxo galdu da alboko marratik. Ordu berdia bete denean Lezaman momentuz aldaketarik ez, markagaioan aukerarik ez. Atezain biak lasai asko bizitzen ari dira partidako lehen 30 minutu hauek. Barandiaran taldekideak mugitu ditu, Jaiberekin jokatu du kontuz. Presioa maitzik joan Luis Bilbao, Aitor Villar. Jaiberekin jokatu du. Atzera jokatu bere izan du Jaimek. Ibonekin, Gorka Garai presioan orain. Baskonia ongi irten datak horretatik Gorka Garai.
Minutuak aurreratu ditu orain Baskoniak, luze jokatzera behartu dute, Ibon Barandiaran, indartxu oso Tres Palacios. Lakak baloia jaitsi nahi zuen, Leitzak ez osmatu pasean, baloia berreskatu du Perezek, baloia loratu egin du buruz indartxu orain Beñat Leitza, risko urrundu du Mendibek, buruz ukitu baloi hori, Ibai Sanzek ez dauka taldekidirik bertan, baloia mantxo heldu zaio, Barandiarani, pixkanaka intentsitateak bera egiten du, Lezaman esan dugu, denboraldi aurreko lehen partida dutela, talde biek, alabiek, partida hauek normalean, karga fisikoa hartzeko izan ohi dira, taldekideak hobeto ezagutzeko, baina hauetako taldetan fitxaketa ugari egiten dira, denboraldi aurrean, bulegoetan lana ikaragarri izaten da, taldeak berregituratu egiten dira erabat, beraz, partida hauek batez ere lehenengokoak, taldekideak ongi ezagutzeko, eta karga fisikoa hartzeko izan ohi dira, beraz normala da, minutuek aurrera egin ala, jokalarien hankek ezetz esatea, eta erritmoak pixkanaka bera egitea. Beste aldaketa bat egingo du orain, Aitor Kaiek, Barandiaran, aurkira doa, Javi Moreno, berdegunera, denboraldi aurrea, lehen taldearekin egingo duen juveniletako bat. Mateo, eskerrera, jokatu du Leitzarekin, atzera jokatu behar izan du Leitzak, Mateorekin berrire, Gorka Garai, atzelarien artean sartu da presioan, aurra Gerena Barrena, minutuek, jan egin dute Gerena Barrena, nekaturik, somatzen dugu, Baskoniako 10 jokalaria, 10 zenbakia, Moreno, eskerrera jokatu du, orain bai Ibai Sanz presioan, indartxu oso, keino egin du Mateok luze jokatu du, arriskorik ez hartzeko, buruz, ongi orain Mendibe, ez da iritsiko Malkon baloi horretara, alboko sakea izango du Alde Sestaok. Iñigo Gomeza atzera jokatu du berangokoak, Tres Palacios. Sodupekoak eskuinean arkitu du Mendibe, Markinarrak baleroia aurrera Gerena Barrenarekin, nekaturik egongo da, baina kalitate ikaragarria duen jokalaria da, zinen ongi eman duen bueltardia. Eskerrean Gomezaren laguntzauka, pasea pixkat luze joan zaio, eta dauzka Gomezak aurretik, ongi iskin egin dio, area barruan sartuko da berangokoa, pasea atzera, ez da iritsi Malkon, arriskua urrundu du Aitor Bilarrek. Kontrolea luzean zaio berezi, kontuz baloia sakonean, Paskuren bila, atzera jokatu du Jesusek, abantaia guztia, Baskoniako atzeko lerrorrek dauka, esan dugu Gerena Barrena nekaturik zegoela, arare zeinen errez joan den Sestaoko jokalarietaz, zeinen ongi utzi dituen, atzean kalitate tekniko ikaragarria duen jokalaria da, partidak segundu gutxitan erabaki ditzakeen jokalari horietakoa, horra adibide bat. Belez, atzera jokatu du Tres Palacios, Sodupekoak idatuko du erasoa eskerretik Gomeza, barruan egin du berangokoak, orain bai Luis Bilbao aurkitu du, aurrean Aitor Bilar dauka, pasea sakonean Gomezarentzat, abantaia guztia Jaimek dauka, atzera jokatu du Morenorekin. Belez, Luis Bilbao, barruan egin du Luis Bilbao, taldea berrantolatu beharra du Baskoniak, aurrean baitu Gomeza, Luis Bilbao atzeko lerrorretan, eskuinetik erason orain Malkon barrurantz egin du. Horretik jokatu du Gerena Barrenekin lehen ukituan, De Jesus aurkitu nahi zuen asmoa hona zen. De Jesusek ere ongi antzeman dio asmoa Gerena Barrenari, alare pasea indartsua izan da. Ateko sakea izango du Sestaok. Taldekideak bildu ditu Morenok ez du arriskorik hartu nahi, lehen zatiko ondarrean. Luze jokatu du gazteak, gaizki eman du baloia, Mateo Kalizan duen moduan ukitu du baloi hori, alboko sakea
izango du Baskoniak alde, hortxe iruditzen duzue. Gaztea, ez du baloia ongi jotzerik lortu. Alboko sakean de Jesus, Malcolmekin jokatu du barrutik Belez. Metroak aurretik dazka Belezek are hartzean da, keino egin du eskerrez jaurtik eta mantxo eta oraingoan bai. Segurtasun asko sartu du baloia Moreno gazteak. Aitor Villar presioan Luis Bilbao. Atzera jokatu du Jaimerekin. Barrutik ondo Jaime. Ongi aurkitu dute. Erik. Barrutik, orain Mateok gidatuko du erasoa. Gorka Garai, zelaian bakarri dago, buru altxadu. Jokoa erabat aldatu nahi izan du baloia Aitor Villarren bila. Aitor Villar eta Luis Bilbao nor baino nor, ongi veteranoa. Atzen utzi du Luis Bilbao ere barruan sartu da. Atzetik arrisko hartuz, bere burua lurrera bota du. Luis Bilbaok kornerra izango du alde Sestaok. Arrisko hartu du orain honetan. Luis Bilbaok baloia garbi atera du eskargaleko jokalariak. Defentsan honetan moldatu beharko dira orain Baskoniakoak. Lehen zatiko azken 5 minutuetan sartuak garenean, aldaketarik ez markagailuan utzean gara. Gorka Garai, baloia luze. Ez dauka taldekin bertan aldaratze luzea Gotirentzat. Jesus eta Goti eskerrez beste erdiraketa bat. Buru zukitu baloia Paskuk. Ala molduz iritzi da. Errematea egitera, baloia mantxo heldu zaio Unai Perezi. Metroak aurreratu ditu orain Sestaok. Halare, atzetik aterako du baloia jokaturik luze jokatu orain Mendibek. Markinarrak luze jokatu du Ibai Sanz ez da iritsiko baloia horretara. Abantaila guztia Sestaoko atxeko lerro horrek zeukan. Mateo keino egin du presioan Ibai Sanz. Zijoan, atzetik baloia eskerretik eskuira mugitzen orain Sestao. Ez dauka inolako presarik Aitor Kaieren taldeak. Barrutik, Erikek jokatu du, Jaime aurkitu du, eskuinan Aitor Villar dauka, buru altxa du, kapitainak luze jokatu du. Ongi orain Gomeza defentsa lanetan, baloia ongi, estudia alare, ez du asmatu pasean Aitor Villar. Barrutik jokatu nahi zuen Gaizkarekin, Mendibek hartu di aurre, Bularres ongi utzi du baloia Mendibek. Bikain orain hor postkontrolean laka buru altxa du, pasea eskerrera Luis Bilbaorentzat, Bularres kontrola ongi orientaturik, area barruan sartuko da Luis Bilbao pasea. Indartxu eta aukera argia izan du orain. Malcolmek guzti alde zeukanean ez du asmatu Baskoniako fitxaketetako batek. Guzti alde zeukan, jokaldia. Jokaldia oso ona zen. Eskuinetik eskerrera mugitu dute baloia. Luis Bilbao guztia ongi egin du, pasean ere asmatu du. Bigarren zutoinan iritsi da Malcolm. Eta honek ez du asmatu baloia sare barrura bidaltzen. Hortxe duzu jokaldiko protagonistetako bat, Luis Bilbao. Aukera argia izan du partidako 42. minutuan Baskoniak markagailuan aurretik jartzeko. Buruz ongi orain berriro Luis Bilbao. Baloia loratu egin zaio Ibai Sanzi, Aitor Villarrek bere burua, bere gorputza baliatu du, bikain irten ataka horretatik, Gorka Garai orain zentzua jarri nahian, Mateo. Gotirekin jokatu du, gorputza baliatu nahian Gerena Barrenaren aurrean, berriro ere Mateo. Keino egin du, eskerretik hasiko du jokaldia. Gorka Garai, metroak dauzka, barrutik jokatu du Aitor Villarrekin, egala elabantezuta Aitor Villar. Jaime, barroia Aitor Villarrentzat, Bujak. Kontuz aria barruan sartu baita Unai Bujan, pasea atzerantz, aria txikian hartu du baloia
Sestaoko jokalariak goti zen eta 43. minutuan partidako lehen gola egitea lortu du Leioatik etorritako jokalariak. Minutu bat lehenago gola parkatu du Baskoniak, oraingoan Sestaok ez du parkatu eskuinetik egindako jokaldia. Area barruan baloia aurkitu du gizon horrek eta lasaitasun ikaragarriaz baloia sarera bidali du. Hortxe duzu errepikapena eskuinetik ongi Unai Bujan area barruan ongi sartu da, errez utzi du Tres Palacios atzean pasea area txikian eta bertan ez du parkatu. Gotik 44. minutua Lezaman, Baskoniak huts, Sestaok bat. Luis Bilbao atzerakatu du Gomezarekin, metroak aurreratu ditu Sestaok lehen zatiko ondarrean, luze jokatu du Tres Palaciosek, kontuz bizkarra rapatu baitiote Aitor Billarri, area barruan da Luis Bilbao pasea, jaurtik eta egin du Luis Bilbaok, esker zutoinetik gertu joan da gaztearen saiakera, epaiak txistua jo berri duenean, jokalariak atxeden hartxera doaz, guk ere atxeden hartuko dugu. Hortxe duzue, marka joa gogoratu, gutxeta bat irabazten ari dela Sestaok River Lezaman, laizter gara zuekin.
Bueltan gara berriro ere, lehizamatik Jaun Andreok hortxe dituzue 22 protagonistak. Azken beroketa lanak egiten, epaileak ura edaten ari dira. Eguzkia irten zaigu Txorierriko baiara honetan, egun guztian ez dugu ikusi orain arratsalde partean. Egin digu bisitatxo bat, temperaturak pixkat gora egin du, alare futbolean jokatzeko eguraldi paregabea dago. Aldaketak egin ditu Patxi Salinasek bere 11koan bigarren zati honetan taldea iaia erabat berregituratu du. Gogoratu dezagun zein den Patxi Salinasek bigarren zatian aterako duen 11koa atean Alex Padilla, lauko lerroan Santa Maria Gomez Amendibe eta Arenal, Euskarri Lanetan Rego eta Teietxea, hiruko lerroan Mateus, Marin eta Asategi, eta aurrelari lanetan hiruetan zenukaten Inigo López Deriokoa. Sextak ere aldaketa batzuk egin ditu, gero komentatuko dizkizuegu. Hortxe duzue epailea, txistua jo berri du epaileaunak, bigarren zatia martxan dago. Gomeza, Mendiberekin jokatu eskuinean Arenal. Atzetik jokatzen orain Baskonia baloia alderik alde mugitzen. Gomeza eskerregala utzi du berangokoak, orain erdiko atzerari lanetan jarri du Patxi Salinasek, bera eta Mendibe dira lehen satitik berdegunean jarraitzen duten jokalari bakarrak. Gainontzeko guztiak aldatu egin ditu Patxi Salinasek. Arriskua urrundu nahian Baskonia, Mateu buruz zukitu baloia Teietxea, barrutik jokatu du Regorekin, lerroak apurtu nahian Rego, pasea sakonean Inigo Lopezentzat, buru altxadu Deriokoak, aria barruan sartu da, kontuz honekin zitala baita. Horpoz jokatu nahi izan du Inigo Lopezek, baloia sare barrura bidali du Mateusek, alare jokaldia balio gabestatu bat zegoen, jokos kanpoko posizioan zegoen Urdulizetik fitxatutako jokalaria. Kontuz Inigo Lopezekin gola errestasun ikaragarriaz egiten duen jokalaria da, iaz ez duen sorterik onena izan, alare atea bekain artean, begi artean duen jokalarietakoa da, ez duena birritan pentsatzen jaurtik eta egiterako orduan, eta normalean ez da bezala sekulako errastasunaz golak egiten dituena. Luze jokatu du Bainat Leitzak, Niage kongi jeitsi du baloia, indartxu Mateus, baloia berreskatu du Gomezak, Mateusekin jokatu, arrisko hartu du Mateusek, baloia berreskatu du Sestaok, arrisko aurrundu nahian Mendibe, lehian Juste eta Asategi, Juste baino indartsuago izan da Asategi, kontuz orain sarrera itxusia egin baitu Sestaoko jokalariak, lurrean mina hartuta Arenal, hortxe duzue gaztea, isuskizak sarrera gogorra egin du, alare inolako arazorik ez Arenalek partida inarritzeko. Atzetik jokatuko du Baskoniak, Rego atzelaren artean sartu da, jokaren ekimena erabat aldatu nahi izan du, indartxu orain Aitor Bilar, Santa Mariak jarriko du baloia jokoan, atzera jokatu du Gomezarekin. Dieng presioan, Gaztail asko Mendibe, Arenal, arruantz egin du Mendiberekin jokatu du. Eskerratik hasiko du orain Gomezak, Rego, berriro ere Mendiberekin jokatu du. Markinarrak, eskoinan Arenal dauka, berarekin jokatu, motzean Asategi dauka honek, barrotik jokatu du Teietxearekin. Atzera jokatzea erabaki dute Teietxeak, jokoaren ekimena erabat aldatu orain Mendibek, eskerretik Santa Maria metrok dauzka. Barrurantz egin du eskerregaleko jokalariak, eskuinez jokoaren ekimena erabat aldatu nahi izan du, ongi mustu du baloi hori Bainat Leitzak, indartxo orain Arenal, gorpultza baliatu nahian Asategi, baloia breskatu du Erikek, ez da asmatu pasean, Inigo Lopez atzera jokatu du Teietxearekin, berri ere ongi defentsa lanetan, Inigo Lopez ez du asmatu. Pasean, alboko sakea izango du alde Sesta Horriberrek.
Esari gabe. Leitza motzean jokatu du Gorka Garairekin, lehen ukituan Leitzarekin honek, arriskua urrundu nahi izan du, bien. Ez da asmatu lehen ukituan, Isuskizak ongi jaitsi du baloia. Ikan orain Mendibe defentsagaetan kontuz arrisko hartu behar izan du, Padilla indartxu dien presioa zukan. Atezainak, alboko sakia izango du alde, Sesta Horriberrek. Baloiarea barruan sartuko du Beñat Leitzak. Ala segin du dieken bila, buruzturrundu du arriskua Baskoniak. Iñigo López indartsua oso kontuz, baloi bikaina sartu dio Mateusi. Honek eskuinan Asategi aurkitu du gutxigatik ez da iritsi. Asategi alare baloia estirtengo. Erasoan jarraituko du Baskoniak, barruan zegin du Asategi, gorpos jokatu nahi izan du. Arenalekin Leitzak burrunduko du arriskua. Eskerratzelaria izan da baloia ukitzen. Azkena, alboko sakia izango du alde Baskoniak. Ongi bideratu du kontrasoa Baskoniak orain honetan, gutxigatik ez da iritsi Manes Asategi Durangarra. Marin, bueltardea emana izan du Marinek, aurkari simulaturik zegoen, arrisko arrundu du Leitzak, dien, Isuskizarekin jokatu dien, aurkariz simulaturik Isuskiza, indartxu orain Rego zela erdian, bere talderen aldeko alboko sakia lortu du Manes Asategi. Atzera jokatu du Gomezarekin. Ezkerrean Santa Maria, Jon Lopezen presioa gainean dauka. Barrutik jokatu du Regorekin. Bueltardia bandu, eskuinetik landuko du erasoko jokaldia Mendibek. Manes Asategi. Arinaren laguntza zukan, atzera jokatu behar izan du Mendiberekin. Teietxea, berriro ere Mendibe. Gomeza, beste ritmotxo bat eman dio Baskoniak bigarren satiko hasiera honi. Santa Maria, barrutik jokatu du Iñigo Lopezekin. Berriro ere Santa Maria, tikita kanbiak alabiak. Mateus, bueltardia ongi eman du erdiraketa, ez da iritsiko. Manes Asategi, ateko sakia izango du alde. Sesta Horriberrek, alare bigarren satiko hasiera honetan, beste martxatxo bat sartu nahi du Patxi Salinasen taldeak. Gogoratu, lehen zatiko ondarrean, gotik egin duela momentura arte partidako gol bakarra dena, Sestao utxeta bat irabazten ari dela Baskoniaren aurrean, aukerak izan ditu Baskoniak, bata gola jaso baino lehen izan du oso argia. Malcolmek ez du asmatu gerora hurrengo jokaldian. Sestao aurreratu eginda markagailuan, lehen zatiko azken jokaldian aukera izan du Luis Bilbaok ez du asmatu. Luis Bilbaok. Eta horrela heldu gara atxeden aldira. Orain, bigarren satia hasi baino ez da egin, momentu ez dugu aldaketarik markagailuan, alare Baskonia beste erritmo batekin ikusten dugu. Ezan beharra dago denboraldi aurreko lehen partida dugula. Honako hau, oraindik erritmoa falta dutela jokalariek, lehen zatian argi ikusi da hori. 30. minutua heldu orduko erritmoak bera egin du, nekea somatzen zitzaien jokalariei. Hala, normala da, gisa honetako partidak erritmo hartzeko dira taldekideak hobeto ezagutzeko entrenatzailearen ideiak buruan ongi sartzeko eta irabazi ahal baldin bada are eta hobeto. Teietxea atzera jokatu da honek Arenarekin, ez du asmatu honek pasean, kontuz erasoa bideratu baitezake orain Sesta Horriberrek juste. Horrean Arenal dauka, keinu egin du ezkerrez erdiraketa, bien gesta iritsi lehen zutoinean, Mateus defentsarenetara iritsita, kontuz arriskoak ez du, arriskurik ez dute urrundu, Aitor Villar barruan egin du, ezkerrez jaurtik eta geldiketa egin du Alex Padillak, ez du oinik abilena. Eskerra Aitor Villarrek alare ez du birritan pentsatu jaurtik eta hona izan da. Ongi erantzunean Alex Padilla testaina.
Kornerra izango dute alde orain eskerraldetik. Eskerraldekoek. Aitor Villar jaurtitzaile lanetan. Tentsio eske Alex Padilla. Eskuin besoa gora estrategia jokaldia. Baloia erdira ukabi zurrundu du arriskua Alex Padillak. Aldaratze luzea Asategi borrokatuko du. Beste erdiraketa bat Gorka Garaik. Bularaz kontrola egin du Diengek. Arrisko urrundu du Gomezak, Asategi. Motzean jokatu du Mateusekin. Ongi zeinen erresirten den atako horretatik. Pasea sakonean, Marinen bila. Jokos kanpoko posizioan zegoen. Aurrelaria ongi ikusi du. Marrasainak. Alare zinen errez utzi duen atzean aurkaria Mateusek. Aldaketa egingo duenean oran Aitor Kaiek. Moreno aulkira doa, Rabanillo zelairatuko du entrenatzaileak. Sestaoko beste fitxaketatako bat, Barakaldotik etorritakoa. Gaurkoan lehen minutuak izango ditu Sestaoko kamisetarekin. Luze jokatuko du Rabanillok, baloia eskerregalera, Arenal eta Leitza nor baino nor. Isuskiza, Leitzarekin jokatu, esto asmatu kontrola Leitza, gainera etorri zaio Arenal, Justegi jarraituko du baloiarekin, atzera jokatu du Mendibek. Gomeza, Mendiberekin jokatu du. Rego, aurrean Isuskiza doka. Eskerretik hasiko du jokaldia Baskoniak. Gomeza metroak aurreatu nahian. Santamarerekin jokatu du. Pasea sakonean nahi zuen Mateusek. Baloia loratu egin du. Santamariak arriskua urrundu du Erikek. Borus Isuskiza. Justetaren nor baino nor. Indartxoagoa da Juste, bikain eman du bueltardia. Teinetxea laguntzan Juste jarraitzen du baloiarekin. Ongi jokatu du Justek, Eskoina galetik Aitor Villar erasora. Erdirak eta Aitor Villarrek, baloia eskatu egin du Alex Padillak berak zukan abantaia guztia ongi hartu du baloia atezainak eta honek ez daukatenik Mateus. Aulkian paretik barruantz egin du, pasea sakonean Marirentzat berri ere. Marin eta Mateo nor baino nor, Inigo Lopezen laguntza dauka Marina, jokoaren ekimena aldatu nahi izan du, ongi jokatu du. Eskuinean Asategi dago, Asategi eta Leitza nor baino nor, area barroa sartuko da Durangarra. Manes Asategi atzera jokatu du Regorekin, ungituan jaurtik eta area barruan Mateus bere burua lurrera botata Mateoren gorputzean jo du kontuz orain, partida soratu egin baita. Ongi orain Santa Maria baloia ez da irtengo eskuinez, ongi jokatu du Gomezak. Aukera izan du Baskoniak orain, gerora kontrasoa bideratu nahi izan du Sesta Horriberrek. Ongi moldatu dira defentsalan eta Patxi Salinasen mutilak. Arenal atzera jokatu du Marginarrekin, Mendiberekin. Jokoaren ekimena erabat aldatu du. Buruz urrundu du arriskoa Aitor Villarrek. Aulkien paretik alboko sakia izango du Baskoniak. Gomezak jarri du baloia jokoan, atzera jokatu du Alex Padiarekin. Mendibe, berri ere defentsako lerroa zelai erdian kokatua du Sestok. Entzai inporta Baskoniak baloia alderik alde atzeko lerroetan mugitzea. Behin zelai erdira iritsita, bertan presioa areagotzen dute. Uste, Gorka Garai, eskerra jokatu du Leitzarekin, presioan indartsu Arenal. Azkenean, Sesta horren aldeko alboko sakia izango da. Hortxe duzu, Eskoina galeko jokalari gaztea. Gorka Garai Leitzarekin jokatu du. Esto espatu kontrolean. Beñat Leitza, Marrazainak aiaziru baloia irten aztela. Alboko sakia izango du alde Baskoniak. Atzera jokatu daren alek, Mendiberekin presio handiek. Eskerretik hasiko dute jokaldia. Inigo Gomeza berangokoak lerroak puskatu nahi ditu. Zelan jertuko marra pasa berri du. Eskerra jokatu du Santamariarekin. Berri ere Gomeza. Regoren laguntza dauka, zela jardian Rego. Mendibe bakarrik Baskoniako jokalari guztiak atesaina salbu. Sestaoko
zelaian zartundik, erdiraketa, una egin du orain, Arenalek jaurtik eta Asategik sestaoko jokalari batek ukitu du baloi hori, kornerra izango du alde Baskoniak, alare gora egin du Patxi Salinasen taldeak. Aukera ona izan du, oraingo honetan Baskoniak Arenalen erdiraketa ona izan da, Mateus ez da iritsi gerora aldaratzea. Asategri iritsi saio, sortea orain, Sestaok, kornerra buruz erremate saiakera Arregok, Usteren kontrola, motzean jokatu nahi izan du Gorka Garairekin, alboko sakea lortu du Giztonarrek Justek, iaz Baskonian aritu izan zen, aurten Sestaon arituko da Aitor Kaieren aginduetara. Luze jokatu du Leitzak, ez du ongi neurtu Arenalek, kontu zanka lekutara altxa baitu Mendibek. Ematen du horixe, adierazi duela epaiak joko arriskutsua Isuskizari hainka aurpegaren parean jarri dio Markinako atzelariak, kontuz falta hau arriskutsua izan daiteke eta uste baloiaren inguruan Aitor Bilarrere gerturatzen ari da. Gomeza bere taldekideak antolatzen, motzean atera du Aitor Bilarre Justeren erdiraketa, ukabiez urrundu du arriskua Padillak. Harin atera nahi izan dute falta hori, are ongi kokatuak zeuden Baskoniako jokalariak, baina Leitza aurkari simulaturik, indartsua da oso, alare, Amorebieta kutsitako jokalaria Aitor Bilar. Justerekin jokatu du erdiraketa Justek, alboko sakea izango du alde Sestao Riberrek. Ematen du pixkanaka partidaren tempoa hartzen ari dela Aitor Kaieren taldea. Baskonia ikusten genuen erosoago bigarren zatiko lehen minutu hauetan, ematen du ritmo hartu diola ezkerraldeko taldeak. Motzean jokatu du Leitza, Justerekin jokatu du berriro ere Leitza baloiarekin, Asategi presioan, eskuinez erdiraketa, iskoa urrundu du Mendibek, buruz Mateo, iritsi da Gorka Garai erratza bailitzan atzera erkatu du Jaimerekin. Mateo berriro ere, horrean Iñigo López dauka, Gorka Garai, lasaitasun eskemungiakoa. Partidanen kontrola hartu nahi du orain Sestao Riberrek. Gorka Garai atzera jokatu du honek, Rabaniorekin eskerrean Mateo dauka, alare eskoinena jokatu du Jaimerekin. Presioan Marin, luze jokatu du Jaimek, balori horren bila Isuskizazti joan. Egoera erabat kontrolpen zeukan Baskoniako atzeko lerro horrek, ateko sakea izango du alde Patxi Salinasen taldeak. Aldaketa egingo duenean Sestao Riberrek, baina Leitza aholkira doa, Gorka Garai baita eta Jaime ere bai. Ea ikusterik dugun zein jokalari berdeguneratuko diren. Bravo ematen du horietako bat, ea gainontzeko biak ikusterik daukogun, bata Ander Blanco da eta bestea Huete. Guztiak lehen zatian aritutakoak, minutu gehiago izango dituzte. Bravo, hasierako lehen zati horretan eskuinagalan ikusi dugu oraingoan eskerretik arituko da. Ander Blanco berriro ere erdiko atzelari lanetan, eta euskarri lanetan arikutuko da Huete. Atzetik jokatu nahian Aitor Kaieren taldea, Huete, presioan Iñigo López, Mateo, burua etxatu, luze jokatuko du Diengen bila, buruz ongi luzatu du baloia, Juste, Mendibere laguntza dauka, toki zirten da Mendibe, atzera jokatu du Bravorekin, ongi keinuan, Bravo, eskerrez erdiraketa, mantxo, Alex Padiaren eskuetara, eta honek presa dauka, baloia luze, bakar egingo du salto
Ander Blanco buruz ukitu baloia Santa Mariak, abantaia guztia Padillak dauka, orain bai, motzean jokatuko du Mendiberekin. Rego atzelarien tartean sarturik Gomezarekin jokatu du. Gomezak zelai erdiko lerroa pasa berri du, metroak irabazten ditu atzelariak, kontuz arazotan sartu baita berangokoa, baloia berreskuratu du Isuskizak, Mateus baloiarekin. Aurrean Ander Blanco dauka, Mateus eta Ander Blanco nor baino nor, alboko sakea izango du alde Baskoniak. Santa Maria motzean jokatu du Marinekin. Aurkari singuraturik baloia barrutik zartu nahi zuen Marinek, presioan Santa Maria, Aitor Villar, baloia aurrera pasadio, Dianki indartsua da oso, alare ongi moldatu dira Baskoniako atzelariak, Telletxea, atzera jokatu honek Gomezarekin, Mendibe. Berriore partiaren kontrola nahi du Patxi Salinasen taldeak. Markinarrak mugimenduak nahi ditu, eskuinan Arenal dauka. Ez du bat ere argi ikusten pasea sakonean Asategirentzat. Asategi eta Bravo nor baino nor, kontuz Asategi abila baita. Bravo ongi moldatu da, ongi baliatu du gorputza, alare banderatxoa altxadu Marrasainak, falta adierazi diote irudietan duzuen gizonari, Manes Asategiri eginiko falta. Txikitxoa da, Manes Asategi, abila oso, alare oso indartsua da, oinetan sekulako indarra dauka, eta ez da bat ere erreza bera lurrera botatzea. Asategik berak jarriko du baloia jokoan, esian gizon bakarra jarri du Rabanillok, juste esian. Eskerrez baloiarea barrura, txistua jo du berriro epaileak, falta errepikatu beharko du Baskoniak. Hortxe duzue berriro ere iruditan Durangarra. Tentuz jarri du baloia bere tokian, juste berriro ere esian. Baloiarea barrura orain indartsuago, zurrundu du arriskua Erike, kontuz kontrasoa bieratu bai dezake Justek. Bibiren kontrakoa da, eskerrez pasea sakonean Jon Lopezen bila, ez du ongio baloia Justek. Mantxo heldu zaio Alex Padillari pase hori. Tres Palacios aldaketa egin du Patxi Salinasek. Gomez aulkira, Tres Palacios berriro ere berdegunera. Baloia loratu egin du Sodupegoak, bularrez kontrola Mateuk, kontu zerasotan sartu baita, falta adierazi diote Marini, Mateori eginiko falta legia. Kontrola ongi egin du, gerora lokartu egin da Sestadoko erdiko atzelaria arazotan sartu da. Indartxo joan da gian Marin, etzokan falta egiterik. Adare Marrasainak banderatxoa altxadu, luze jokatuko du Rabanillok. Ongi orain indartxu Tres Palacios gain hartu dio Diangi. Ander Blanco baloia bularroz itxidu, pasea sakonean Isuskizaren bila, joko eskanpoko posizioa eskatzen zuten Baskoniako atzelariek, alaxe adierazi du Marrasainak. Atzetik jokatuko du Baskoniak, Telletxea. Presioan Guete, atzera jokatu behar izan du Telletxeak. Tres Palacios, Regorekin jokatu, atzelarien erdian sartundik, Mendiberekin jokatu du. Kontrolean ez du asmatu oian Telletxeak, kontruz kontrasoa bidatu baitezak Sestaok. Gutxira ondio, baloia betzak, Aitor Kaieren taldeari, Rego, barrutik jokatu du Mateusekin, egala erabat utzi egin du Urdilzetik fitxatutako jokalariak. Aurrera egin du Telletxeak, Inigo López ez da iritsiko, bere burua lurrera bota du Mateok. Alarea horretia eginiko falta dirazi du epaiak. Alare hortxe duzue lurrean minartuta Inigo López, Minkeinu nabariak, Deriokoak. Kolpe hartu du azken jokaldian. Alare
Jokoak ez duetenik Lezaman. Errenka nabarmen, oraindik ere. Iñigo López, alare, bere taldekidek aldirik alde mugitzen jarraitzen dute baloia. Tres Palacios barrutik jokatu dute Etxerekin, kontuz pasean espazitu asmatu Etxeak, Arenal presioan juste, atzera jokatu behar izan du Arenalek, honek ere kolpea hartu du lurrean min hartuta eskuinagaleko atzelaria, baloia betzak bere talderen aldeko izaten jarraitzen du. Mendibe, luzte jokatu du Mateusen bila, arrisko arrundu du Rabaniok estu ongi jo baloia, alderatzen luzea. Etxeri egokitu zaio, eskerretik Santa Mariaren laguntza dauka, berarekin jokatu du, Aitor Bilarre eta Santa Maria bere burua lurrera bota du. Aitor Bilarrek ateko sakia izango du alde eskerraldeko taldeak. Burumakur ikusten du oraindik ere Iñigo López, kolpea hartu du Derioko gazteak. Hortxe irudiaren eskerraldean dakoagu eskua altxadu, medikoen laguntza eskatu du, alare jokoak jarraitzen du Lezaman. Ander Blanco, hortxe Iñigo López irudietan. Mateo, Iñigo López berreunitik kanpora, Mar jokalarirekin orain Baskonia, barrurantz egin du Brabok, pasea barrutik, Isuskitarentzat, honek juste aurkitu du erdirak eta justek, ez da iritsi errematera, lehen zutonean, Jo López gero Dianek, ez du asmatu sortea aldeko orain Baskoniak. Telletxea, aurkariz inguraturik epaiare ez zegoen toki honean, erregorekin jokatu du batzean. Tres Palacios, Sodupekoak buru altxadu, Mendiberekin jokatu du, honek berriro Tres Palaciosekin. Buru altxadu Sodupekoak, jokoaren ekimena erabat aldatu du baloia Santa Mariaren bila. Atzera elkatu Santa Mariak, Mendibe, berriro ere errego zelai erdian. Eskuinean Tres Palacios, berriro ere atezaina salbu, Baskoniako jokalari guztiak sextaoren berdegunean sarturik. Setioa, erabatekoa izaten ari da, alare Baskoniak ez du lortzen aurkera argirik sortzea. Hor beste erdiraketa bat, inolako arazorik gabe, urrundu du arriskua Sextaok, Salinasek aldaketa egingo duenean, Iñigo Lópezek utziko du berdegunea, errenka dijoa Deriokoa. Unai Belez irtengo da berriro ere berdegunera. Hortxe duzu Euskarria nora berrantolatzen duen taldea Patxi Salinasek. Sorteak bizkarrarak utzi dio Iñigo Lópezi. Partida honetan Burumakur dijoa Derioko aukira, kolpe hartu du orkatilean, esker orkatilean. Berdegunea utzi behar izan du. Unai Belez buru altxadu. Eskuinean asatei dauka, berarekin jokatu du, Durangokoak Arenarekin jokatu du, juste presioan. Alboko sakea izango du alde Baskoniak. Mendibe, Tres Palacesekin jokatu du. Lerroak apurtzen orain atzelaria Sodupekoa, jokaren ekimena aldatu nahi izan du, esto asmatu pasean, Jon Lopezen kontrola. Sakonian pasea Diengen bila, Tres Palacesek berak atzera jokatu du buruaz, kontuz espaidio asmoa igarri Alex Padillak, arazoekin baina baloia hartzea lortu du atezainak. Pasea Sakonian Mateusen bila, Ander Blanco tokia galduta.
Atzera elkatu nahi zuen Mateusek. Ez da asmatu kontrolean Aitor Bilarrek, Santa Mariak ez da, alboko sakea izango du alde Sestaok. Pixkanaka erritmoak bera egin du Lezaman. Esan dugu denboraldi aurreko lehen partea dute talde biek. Baskonia guztira 5 jokatuko ditu. 7 izango ditu Sestao Riverrek. Gaurkoa momentuz Riverren aldekoa izaten ari da. Jon López ongi gultetu da Unai Belez. Ongi gorputza baliatuz. Bilbotarra falta atera du, alare ez dago denporarik galtzeke. Teietxea atzen utzi izan du aurkari bat, ez du asmatu kontrolean. Baloia harin berreskuratu du Sestao Riverrek. Maten du pixkanaka. Jokoaren kontrola lortzen ari dela Aitor Kaieren taldea gustura ikusten ari gara. Berdegunean esan beharra dago maila bat gorago jokatzen duen taldea dela. Erritmo aldetik hori nabari behar dela. Baskonia 3. federazio mailan arituko da. Sestao 2. federazio mailan, ere Baskoniaren helburu argia da. Maila zigotzea datorren denboraldian iaz 4. izan ziren. Aurten igoera nahi dute Patxi Salinasen mutilek, izan dugu taldea asko aldatu duela Patxi Salinasek. Juveniletik igotako 11 jokalari dituzte. 2 fitxaketa ere egin dituzte eta 8 jokalarik baino ez dute jarraitzen iaztik. Kontuz erason ari baita Baskonia, Mateusen erdiraketa saiakera. Arriskua urrundu du Sestao Riverrek. Partidako azken 15 minutuetan sartu berri garenean gogoratu Baskonia utxeta bat irabazten, utxeta bat galtzen ari dela Sestao Riverren aurrean. Unai Belez atzera jokatu du Tres Palaciosekin. Berriro Unai Belez, bilbotarrak mendi aurkitu du, markinarrak buru altxa du, mugimendu nahi ditu, aurrera egin du berak. Eskoinan Arenalen laguntza doka, lurrera joan da erik, hortxe duzue mendi bere lurrean minartuta. Oraindik ere lurrean jarraitzen du mendibek, parkaban eske erik, nekeak dagoneko eragina du mendiberen oinetan. Minutu asko pilatu ditu markinako atzelariak. Kontuz falta honekin arriskutsua izan daiteke eta Unai Belez eta Asategi jaurtitzaielanetan bata eskerra beste askoia. Batak baloia ireki dezake, besteak itxi, ea nork jaurtitzen duen. Gainetik pasada Belez, barrutik itxia Asategi, ukabilez indartxu oso Rabanio eta kontuzaren kontrasoa bideratu bai du Sestaok. Bravo eskuinetik. Asategi eta Bravo nor baino nor, erdirak eta Brabok zuzenean Alex Padiaren eskuetara eta kontuz honek ere partia solatu nahi baitu. Askarratea dio baloia Belezi. Eskarratik Santa Maria. Motzean jokatu du Asategirekin. Erasoko jokaldia mantxotu baretu egin du Baskoniak orain. Tres Palacios. Santa Mariarekin jokatu du. Guztia aldezteukan, ez du asmatu kontrolean. Aldaketa bideratu du orain honetan Patxi Salinasek, mendibe aulkira doa. 78 minutu pilatu ditu markinarrak. Bere tokian laka zeleratu du Patxi Salinasek. Ematen du orain erdiko atzelari lanetan Unai Belez izango dugula. Eta lakak hartuko duela Euskarri Arregorekin. Bravo! Baina Mateus daka. Bandak aldaturik orain Mateus eta Manes Asategi. Guete, eskuinera jokatu du Ander Blankorekin. Baskoniako jokalari guztiak bere zela izatean sarturik.
Ander Blanco atzean Guete dauka, berarekin jokatu du, honek eskerrean Mateo dauka, zer egiten duen Guetek, berarekin jokatu du. Atesaina salbu, Sestaoko jokalari guztiak, Baskoniako zela izatian sarturik. Barruan egin du Mateok, eskuinera jokatu du Ander Blancorekin. Buru altxadu baloia barrutik pasara iztion Lopezi. Kontrolpean zeukan egoera Baskoniako atzeko lerro horrek. Regok bideratuko du beste erasoko saiakera bat. Belez, barrutik jokatu du Lakarekin, kontuzonek kale egin baitu pasean. Isuskiza, ongi baliatu du gorputza, Isuskizak falta argia egin dio Regok. Inolako presarik gabe orain, Sestaoko jokalariak falta jokoan jartzeko. Distantzia askatu du Justek, Alex Padillak bi gizoneko esia jarriko du. Ietxea eta Rego esian, distantzia neurtuz Juste, eskuinean Aitor Bilarren laguntza dauka, zuzenean jaurti du Justek, adizegoen Alex Padilla, presa dauka atezainak, Zarauztarrak, Arenarekin jokatu du, ongi kontroleal Mateus, bikain bueltardian, Lakarekin jokatu du, eskuinetik Arenal. Aurkari zinguraturik Arenal, Mateusekin jokatu du. Debut polita egiten ari da Urgulizetik fitxatutako jokalaria. Erdirak eta buruz errematea Marinek. Egoera, erabat kontrolpean zeukan Rabanillok. Etrak aurreratu nahi ditu orain presioan Baskoneak. Nauze jokatu du Rabanillok eskuinalera, bakar da Aitor Bilar kontrolean bikain alkien parean. Aurrean Teietxea dauka. Atzera jokatu du Ander Blancorekin. Metroak atzeratu ditu orain Baskoniak, atzeko lerro horretan ez tia inporta Sestaok ukitzea. Guete, Ander Blanco. Zela erdiko marra pasa berri du atzelariak, Aitor Bilar aurkitu eskuina galerretan. Aurrean Manes esategi dauka, Aitor Bilar eta esategi nor, baina nor barruan egin du. Isuskiza aurkitu zela erdian. Honek erik du alboan, eskerregalean Bravo erasoan orain. Bravo eta Mateus nor baino nor. Eskerrez, erdirak eta kornerra behartu du Bravok. Beste korner bat izango du Sesta horri berrek. Partidako azken 10 minutuetan sartuak garenean. Jaurtitzaile lanetan Juste berriro ere. Luze jokatu du bigarren zutoinera, abantai guztia Alex Padiak zeukan, baloia arrestasunik arregarri sartu du Padillak, harin atera nahi du, alare ez dauka taldekiderik. Taldekideak jokatzea itxarongo du Zarauztarrak, motzean jokatu behar izan du Tres Palacesekin. Unai Belez, eskuinean, Arenal dauka presioan, Juste, barruan zegin du Arenalek, Rego aurkitu du zela jardian bakarrik. Tres Palacios, sodupekoak buru altxadu, pasea sakonean Santa Mariarentzat. Honek Asategien laguntza zeukan, ez dago jokos kanpokorik, Asategi eta Aitor Bilar nor baino nor, arrisku aurrondu du veteranoak. Buruzongi Tres Palacios. Leian orain Juste eta Arenal. Diengek jeitsi du baloi hori, Dienge eta Belez nor baino nor, begira zelako aldaketa dagoen. Konparaketan gorpuzkeran, sekulako gizon puska da Sestaok fitxatutako aurrelaria. Tres Palacios. Unai Belezekin jokatu du. Jokoaren ikimenara nahi du Baskoniak partidako azken minutetan behar dinketa nahi du Patxi Salinasen taldeak. Marin, begira nora arte. Joan den baloia ukitzeko asmoarekin Baskoniako aurrelaria. Jokoaren ikimena erabat aldatu nahi izan du. Belezek ez du asmatu pase luze horretan. Pasea zuzenean eskuetara iritsi zaio Rabanillori.
Mateo. Buru altxadu luze jokatu du. Justeren bila. Egoera erabat kontrolpean zeukan Baskoniako atzeko lerro horrek. Eskerretik galduko du orain erasoko jokaldea Tres Palacios. Berriro ere Belezekin jokatu du, eskuinanaren aldauka metroak dauzka aurretik honek, juste irten zaio orain. Barrutiko ongi jokatu du Lakarekin, lurrean milardua geratu da Arenal. Pasea Barrutik, Marinentzat ez du asmatu kontrolean, arriskua urrundu du Ander Blancok. Azken pasea falta zaio Baskoniari, ongi ari dira jokaldiak lantzen. Araren Riberreko defentsa ongi kokatua dago. Ez dute zigorrik edorik aurkitzen Salinasen mutilek. Defentsako lerroa asko atzeratu dute orain. Riberrekoek indartsu egon nahi dute defentsa lanetan. Eta albesain pronto kontrasoan Zital ateratzeko asmoa dute. Bravo! Atzera jokatu du Mateorekin, presioan ongi orain Baskonia, baloia toki arriskutsuan berreskuratu dute. Laka, hainbat aurkari atzen utzi ditu. Lakak falta egin diote erdilariari, ondarrutarrari. Kontuz falta honekin, arriskutsua izan daiteke eta Belez jaurtitzailean eta Mateusek motzean nahi du baloia. Konturatu egin da orain Restako defentsa. Baloiarea barruan sartuko du Belezek, Unai Belezek. Baloiarea barrura, motz geratu zaio, Brabuk urrundu da arriskua, aldaratzea Belezentzat. Berarentzat da, Bilbotarrak ahatzen utzi du juste, keinu egin du. Barrutik, Mateusekin jokatu du. Aurkari zinguraturik Mateus ongi erdiraketan bigarren Zutoinan Tres Palacios heltzen zen. Ez da iritsi Soudupekoa, arriskua urrundu du Sestao Riberrek. Erasoan jarraituko du etxeko taldeak. Teietxea. Horpoz jokatu Santa Mariarekin, ongi orain keinu teknikoan Santa Maria eskerregalean. Buru altxadu beste erdiraketa bat, errematekako esperoan Mateus. Bularra zukitu du baloia, ongi juste defentsalanetara etorrita, lare baloia berreskuratu du Santa Mariak berak, ez da iritsi kontrolen ez du asmatu. Alboko sakia izango du Sestaok eta honek oxigenoa emango dio Aitor Kaieren taldeari, arnasa behar dute. Azken minutuak Baskoniaren aldekoak izaten ari ziren, presarik gabe orain. Aitor Villar bere taldeari arnasa emanez. Buruz izuzkiza. Arenal erasora beratuta Mateus laguntza dauka eskuinetik. Berarekin jokatu, ez egiten duen Urdurizetik fitxatutako jokalariak. Pasea Barrutik Arenalentzat, area barruan sartu da atzelaria. Erdirak eta saiakera. Marrasainak aderazi du baloia irtera zegoela, ateko sakia izango du alde Sestao Riberrek. Hortxe duzue pentsakor Patxi Salinas, lehen esan dugu partidak pasioz bizi dituen entrenatzailea dela Patxi Salinas. Aurpegian errez ikusten zaio pentsatzen duena, ez da disimulatzen duen horietakoa. Gustoko dituen gauzak ikusiko zituen, eta ez zaizkionak bat ere gustatu ere bai, kontuz orain. Ezkerretik juste erraztasun ikaragarri sartu baita, ateko lerroan arriskua urrundu du Tres Palaciosek. Ongi orain, juste erasoan, sekulako arrestasuna sarrapatu dio Arenali bizkarra orain, area barruan sartu da pasea atzerantz, Tres Palaciosek urrundu du arriskua. Baloia area barrura Brabok, buruz urrundu du arriskua Arenalek, buruz baita Teietxeak, babestu nahi du Marinek, Marin eta Mateo nor baino nor, ongi presioan orain Mateo. Alboko sakea izango du alde Baskoniak. Hortxe duzue Rabanillo, taldeki esanez ez duela inolako arriskurik hartu nahi.
Gutxi falta dela partida bukatzeko, ez dela arriskurik hartzeko unea. Mateus, ongi orain zentzua jarriz eskerretik Santa Maria erasoan. Manes esategien laguntza zukan, barrurantz egin du Santa Maria kalare, Rego aurkitu zela jardian. Erasoko jokaldia mantxotu egin du Baskoniak. Minutu bakarra geratzen dean 80 iristeko. Presarik gabe orain Baskonia. Baloia alderik alde mugituz. Santa Maria barrutik jokatu du Regorekin. Honek atzera jokatu du Belezekin, presioan Ususkiza. Pasea aurrera, Mateus barrutik. Oinetik ez dauka lagunik, barrutik jokatu behar izan du. Ongi Baskonia barrutik jokatzen. Teietxeak ez du asmatu. Pasean kornerra izango du alde Baskoniak eta kontuz partidako azkena izan daiteketa. Manes Asategi jarditzaile lanetara. Motzean jokatu du Santa Mariarekin. Aurrandoka López. Berriz ere Manes Asategi. Arkari simulaturik Durangarra baloia galdu du, kontrasoa bideratu nahi du. Orain Sestaok. Autopasea bideratu nahi zuen Ander Blanco gongi irutzatu zaio Santa Maria. Padiari etorri zaio Mantxo baloia, 80 bete berri denean. Luzapenean gara. Eskuinetik Arenal. Atzera jokatu du Belezekin. Presarik gabe Baskonia. Hortik Teietxea bueltardia ongi eman du. Santa Maria aurkitu du aulkien parean. Honek atzera jokatu du Unai Belezekin. Arenal barrurantz egin du asteak. Herrire atzera jokatu behar izan du. Ongi kokatua dago Sestaoko defentsa. Rego atzera jokatu du Tres Palacisekin, Sodupekoak buru altxa du. Laka, ongi mandu bueltardia Lakak, ongi Mateus. Asmoa ona zen pasean, ez du asmatu Urdulizetik fitxatutako jokalariak. Gehiegi behartu du Arenal. Alboko sakia izango du alde Sestaok arnasa hartzeko baliatuko dute. Aitor Kaieren mutilek, hortxe duzuen gizonak jarriko du baloia jokoan, Brabok. Luze jokatu du eskerregaleko atzelariak, Buruzungi Arenal baloia Zelaier dirantz. Santa Mariak bildu du baloiari falta adierazi du epaileak lurrean. Min hartuta Jon López. Hortxe duzue Sestaoko jokalaria lurrean minduta. Dagoeneko sutitu da. Mateok jarriko du baloia jokoan. Mateo, presioan orain Laka. Metroak aurreratu nahi ditu orain Baskoniak. Rabanillo luze jokatu honek ez du arriskorik hartu nahi. Jon López eta Santa Maria nor baino nor. Marrasainak banderatxoa igo du. Jon Lópezi falta dea ziote eta presa dauka Santa Mariak. Baloia sakonean Arenanek, Mateusen bila abantai guztia Brabok dauka. Baloia babestuko du, ongi orain gutzatu da Bravo. Presian zejoen Mateus. Alboko sakea behartu du eskerregaleko atzelariak. Ongi ari da planteatzen parteako azken minutuak. Sestao River ez da bat ere sufritzen ari. Isuskiza aurkari zinguraturik, baloia Baskoniaren aldekoa izango da. Tres Palacios. Santa Mariarekin jokatu du, honek motzean argitu du Manes Asategi. Atzera berri ere Santa Maria. Baloia alderik alde mugitzen Patxi Salinasen mutilak. Laka, ongi keinuan. Metroak aurretik dezka Laka, kontuz arriskua egon badaiteke bertan. Eskuinera jokatu nahi izan du Mateusekin. Ongi guztetu Arenal, alare baloia justek eramango du. Isuskiza bueltardia eman du, txistua jo berri duenean epaileak. 90 minutuak joan zaizkigu, hortxe duzue bukaerako markagailua. Sestao River utxeta bat gaien duzaio Baskoniari denboraldi aurreko lehen partidan. Hortxe dituzue jokalariak elkar txalotzen, gustora eginiko lanarekin.
Guk, jaun Andreok ez daukagu gehiagorako denborarik, mila esker, zuen arretagatik gozatu egunaz.